Nik euskal lagun batzuk igual rugbia zebilenak, nagusiagoak eta nik eukiten zen 17 urte orduen. Eta bueno, esan hostien, zutur bezala rugbi logetan, zezu badeko zu gorputxe, badeko zu gogoa, eta nik guztia jadan, rugbi guztia jadan. Osa, futbolean erazio zibili eta rugbi guztoko neukan. Futbolean ni ez nintzen eroso sentitzen, ez neukan trebesi hori edo ez dakit, baina rugbian adibidez, ikusten ez gai. Osa, rugbiz aparte, nire guztia eta mendie guztetan jata, ez dakit lagunek asegotea, eta horregaz taldea guztetan jataz, enaz pertsona oso bakarti, eta hemen baino lehenago gintzen kickboxen egiten, baina taldeko kirolak gehiago guztoko ditut. Orduen hemen 15 laguntu pau nauzen, 15 baino gehiago, eta gure dutezan nitxako oso ondo etorri jatan da, oso ondo molatu naz rugbira. Hau da aldea. Hori ez dire futbolekoak, baina hori direz burdinezkoak, aluminizkoak, eta hori da igual diferentzia handiena. Barratiko rugbi taldea, 1980 sortu zen talde bat da, ez da oso sarra, baina berri ere ez. Eta izan ditu bere gora berak, adibidez, ogindal urte batzuk kipo sendoa zaukan, eta purke jentea joaten hasi zen, ez dakit, puret ahultzen joan zen, baina guk proiektu bezala hartu dugu berriro, eta gorantza goaz, eta gure ilusioagaz eta gure proiektu, hau da proiektu eta azkenean, eta gu bagoaz apurre gorantza, eta ez dakit zelan ez, baina gitxinaka, pausu lortuko dugu talde sendo bat izatea berriro, eta bagabiz bidean. Arratiko rugbi taldea dauko senior izatelez bat, gurea, lehenengo taldea. Dauzela 18 urtetik 40 eta gehiagoko jentea, mota guztetako jentea. Eta gero badauz, Supamasei, Supamalau, Umetxoa badagoz, eta badauz talde diferente, baina lehenengo ekipo bezalakoa bakarrik dago bakarra. Badauko Euskadiko rugbi liga, dauzela lehenengo maila eta bigarren maila, gu jolasten dugu bigarren mailan. Aspaldi jokatu izan zen lehenengo mailan bai, eta maila honetan jokatu zen Arratiko sekorretan, baina ointxe bertan bigarren mailan. Eta umeek jolasten dute, adibidez, beste talde batzukaz batera jolasten dauri umeek Supamasei, adibidez, Elorriok, Gernikak. Rugbin dugu jente oso askarra, jente oso mea, jente oso lodia, daudan erik. Eta, ni adibidez, nau melean, esaten dana, mele. Dauz, jokalarien kontra, eta, erritik hasita hirugarren lerrora. Hirugarren lerroan dauz, 3 pertsona. Flankerrak, berak esan dugu moduen, alde bakotxean, da gero sortxia, erdian. Ni izaten naiz normalean 7, eta bere nire lana da apuru, eta atake lana baloiagaz, baina defentsan, adibidez, plakatu, edo nire lana ez da oso bizkorra, baina bai da, adibidez, meleko bizkorrenetarikoa. Finteko eta jolasteko baloiak, bakizu errepiko baloia ez dara brobi, eta eskuruak adibidez, bat abestaren aurka jolasteko, honek direz, adibidez, plakajea entrenatzeko, eta apurretan egiteko moment, eta gauzera gure biltegi txikia. Zuzatuz partio bat ikusten, eta golpeat dauz, urtetan dago batek belaunagaz minigaz, edo lesino askoko kirol bat da, arrazoia dauko hor, eta nik behigolan ikusten dago, barruen zauzenan ikusten duzu ez dala agresiboa da, berez da gogorra edo ez dakitzelan esan, baina agresiboki ez da oso agresiboa. Zu esoaz bestari min egitera, zu esoaz jolastera, eta emoten dut topiko bat, baina ez da besteari min egiteko arrazoi bat da, jolasteko arrazoi bat, eta hori ikusten da gero irtetxerakoan, inork ez dago inorekin ez da baiarek izaten, adibidez, arbitroari respeto handi eukiten jako. Hirugarren denbora da, rugbiko gauzarik eta igual diferentenetariko bat. Adibidez, danok egiten dugu, ez da inon idatxia hirugarren denbora, baina oso famatu da, eta danok egiten dugu. Partidu amaiekeran, lehenengo zatia, 40 minutu, bigarren zatia 40 minutu, eta gero hirugarren denbora, gure beste, egiten dana da, dutxa beta gero dana dalakoa, batxan dire bi ekipoak, eskara aurkariak ja hor, gara lagunak, talde diferentetako lagunak, baina egiten dugune da, jan batera, edan batera, eta dana harikoa, ez da zaletasun, ez da aurkakorik kanpoan, guk egiten dugune da batu, ondo pasau, disfrutau, eta hori da hirugarren denbora. Nire helburu da, apurret, hemen rugbilari bezala hasi, taldekide guztiek eta talde guztia
lehiakorra izatea eta, bueno, ekipo poli bat egitea hemen eta, bueno, lehiatzea.